Riok olimpiar jokoak amaituta, Tokiok bereganatuko du datozen lau urteetan bost uztaien marka duten kirolen arreta. Japoniako hiriburuan jokatuko dira 32. olimpiar jokoak lau urte barru. Bigarren aldiz hartuko ditu hiri horrek jokoak, 1964. Urtean jokatu zirenan lehenengoz, Hirohito enperadorearen garaian. Akihito semea da orain enperadore. Pentsatzekoa da 2020ko joko horiek eredu izango direla. Jada iragarri dute antolatzaileek hasiera ekitaldian meteorito uri bat izango dela. Espaziora bidaliko dituzten zenbait sateliteren bide sortua. Zufestek zeruan hartu ohi duten eremua 400 bider izango da. Orain arte ordea, hainbat eztabaidak zipriztindu dute Tokioren izendapena. Istanbuli eta Madrili gailendu zitzaien Tokio, 2013. Urtean Buenos Airesen egintzen bosketan. Bigarren bosketan lortu zuen izendapena Tokiok, Istanbulen aurka. The Guardian egunkariak maiatzean jakinarazi zuen ez ordea, Japoniako Olimpiar Batzordeak 1,03 milioi euro sartu zituen, Nazioarteko Olimpiar Batzordeko kide Lamin Diak Senegaldararen semeari lotutako kontu korronte batean. Zenbait edabidek Salt Lake Cityko 2002ko neguko Olimpiar Jokoetako eskandaluarekin parekatu dute oraingo hau. Logotipoak ere eman du hamaika zeresan jada. Hasiera batean Kenjiro Osanoren ikurra hautatu zuten antolatzaileek, baina Olivier Deby belgikarrak plagioa salatu zuen, Liejako teatroarentzat berak egindako logoaren kopia zelakoan. Azkenean Sanoren logoa baztertu eta beste bat aukeratu zuten, Asao Tokolorena. Egilearen arabera, Japoniak irudikatzen duen dotorezia fina eta sofistikazioa irudikatu nahi du. Estadio nagusia ere ez da lehen lehiaketa irabazi zuen proiektuak aurreikusten zuena. Aurrekontua gehiegi gainditzen zuelakoan, baztertu eta beste lehiaketa bat egin zuten. Azkenean, Kengo Kumaren proiektuko eraikiko dute. 60.000 ikuslerentzako tokia izango du, eta adituek ukitu iraultzaileak ikusi dizkiote. Egurrezko zutabeak izango ditu, Japoniako arkitektura tradizionala ekarriz, eta estadioaren zati bat lurrazpian egongo da, naturarekin bat egiten duela irudikatuz.